dituen paseo ederra da gaur egun. Ibaia inguratzen du eta Andoainen bukatzen da. Kulturak eta kirolak tradizio handia dute Andoainen. Aisialdirako eta kulturarako nahi beste aukera dago herrian, ondo hornituta dagota. Esaterako ludoteka du, musika eskola, Bastero kulturretxea, liburutegia, Uri gainetxea eta fonoteka. Hoiez gain, kirol instalazioak aukera ezin hobea dira aisialdirako. Andoainek kiroletxea, futbol zelaia, igerilekua, frontoiak eta golf eskola ditu. Esaten dutenez, herriak ezagutzeko modurik egokiena jaietan izaten da. Jai egutegi zabalari esker, bisitariak aukera ugari izango ditu Andoain eta andoaindarrak ezagutzeko. Gabonetan oso giro berezia bizi izaten da herrian. Abenduaren 24 goizean, olentzero azaltzen da berriro herrian. Aurre eta helduek, baserritar jantziekin atonduta, Gabon kantak abesten dituzte, opariak jasotzeko zain dauden bitartean. Santa Ageda bezperan, otsailean, tradizioz jantzen da berriro Andoain. Aurre eta heldu taldeak elkartu eta herria zeharkatzen dute Santa Agedari eta Dios te salve bakailau jale abestuz. Inauteriak hurbiltzen ari diren seinale. Handi gutxira, inauteriak ospatzen dituzte herrian. Larunbateko inauteri desfilean, era askotako pertsonaiak ibiliko dira herriko kaleetan gora eta bera. Urteko jaien artean, Santakurtzak azpimarratu behar dira, maiatzaren 3 inguruan. Jaietako ekitaldien artean, Ola jauna etxean egiten duten ikurrinaren jaitsiera nabarmentzen da. Apunte! Fuego! Fuego! Kale jiran eta herri bazkarian ere oso giro ederra izaten dute. Udarekin, Andoaingo ospakizunik garrantzitsuenerako egunak heltzen dira. Hau da, San Joanen omeneko jaiak. Urtero, sokadantza egiten du udalbatzak. Eta jakina, San Joan sua ere ez da sekula faltako. Hurrengo egunean, Axari dantzaren txanda izaten da. Hau da, Andoaingo dantza tradizionalarena. Aur danborradarekin, jai eta alaitasun danborrak entzungo ditugu. Gazteenek herriko kaleak zeharkatzen dituzte, txoko guztiak musikaz eta alaitasunez betez. Eta ekitaldi hoiez gain, herri kirolak, pilota partidak eta beste zenbait kirol izaten dira.
Era askotako eta adin guztietarako ekitaldiak izaten dira San Joanetan. Igandean artisautza feria antolatzen dute. Egun horretan, eskulangileak jardunean ikusiko ditugu larrua eta zura lantzen, esaterako. Bitartean, gaztetxoenek Andoaingo txoko guztiak alaituko dituzte musikarekin. Andoainen jaiez hitz egitean, auzoetako jaiak ere hartu behar dira kontuan. Ekainean, kale txikik San Pedroak ospatzen ditu. Uztailean, Karrikan eta Etxeberrietan dute jai. Abuztuan, Goiburun, San Esteban eguna ospatzen dute. Eta Buruntzan, San Roke. Irailean, Sorabilako jaiekin amaitzen dira auzoetako jaiak. Andoainen eta eskualdean, era askotako jatetxeak eta erretegiak ugari dira, jakirik gozoenak jan ahal izateko. Eta atsedena eroso hartu nahi ezkero, badago non aukeratu hotel eta landetxe eskaintza zabalean. Andoain zeharkatzean, herriaren historian eta sustraietan murgilduko gara. Andoain, horiaren bihotza.